46. ipuina, pagoa eta kainabera. Baso batean zeuden elkarren ondoan, pagoa eta kainabera. Etorri zitzaien hego haize zatar eta sendoa, eta pagoak ez zuen beratu eta makurtu nahi, eta bai aurpegi eman, eta jarki haize gogorrari, esan ez esan bera baino sendoagoa zela haizea. Berriz, kainabera, makurtzen eta hobentzen zitzaion, eta zerabilen haizeak behin batera, behin bestera, sendo egon ezinik. Diotxa pagoak. O, kainabera, argal, miasti, ikarakorra. Zergatik zabiltza zabuka ordi baten gizan, sendo egon ezin da? Ez dakuzu nola ni sendoago naizen haize guztiak baino? Hemen auzitzen dira beren azerreak, niri zaburik eragin gabe. Aurpegi ematen diet, eta ezin dute ezer nirekin. Erantzun zion kainaberak. Ezagutzen dut nik nire argaltasuna. Ez naiz ni zu bezain sendoa. Ez dut erakutsi nahi ez dudanik. Halako batean, dator haize olatu hain bortitz eta gogaikarria. Non dauzi zuen gerri-gerritik gure pagotzarra eta jo zuen behera. Oinean gelditzen zela kainabera biratzailea. Lurrean zetzala, pagoa, hego haizeak garaiturik, diotxa kainabera zutik zegoenak.